Kaixo, gaur oxoazidoak asaltzen hasiko gara. Lehen da bizi, definitu dezagun zer da oxoazido bat. Oxoazido bat da konposatu kimiko bat, hirutarra, eta beti agertzen dira, hasieran agertzen da hidrogeno, bukaeran agertzen da oxigenoa, eta erdiko elementu kimikoa beti izaten da, isa jarriko dut nik, beti izango da esmetal bat. Esmetala. Beraz, konposatu hirutarra, non hidrogeno, oxigeno eta esmetal bat parte hartzen duten. Adibide batzu jartzeko arren, pues daukagu adibide bat. H2SO4. Hemen ikusten dugu hidrogeno aurretik, oxigeno atzean, eta erdiko elementu kimikoa da esmetal bat, sufrea, kasu honetan. Beste adibide bat. HClO. Pues ikusten da egitura berdina, hidrogeno aurrean, amaieran oxigeno, eta erdiko elementu kimikoa esmetal bat, kasu honetan kloroa, aurreko kasuan sufrea. Eta beste adibide bat jartzeko arren, HNO3. Pues hemen ere ikusten dugu egitura berdina, hidrogeno eta oxigeno amaieran, eta erdian nitrogeno bat, eta nitrogeno da esmetal bat. Orduan, hauxe da lehendabiziko ideia nagusia. Ondo. Bigarren ideia, zelan sortzen da, hau da, lehenengo ideia garrantzitsua. Bigarrena, zelan sortzen dira oxoazidoak, edo nondik datoz? Pues oxoazidoak datoz oxido batetik. Eta gero, adibidez, oxido bat, pues jartzen dugu karbono dioxidoa. Hau da, oso ezagun dugun oxido bat, karbono dioxidoa. Eta oxido honi gehitzen diogu ur molekula bat. Eta gero, antolatzen dugu dana gure goiko egituran bezala. Hau da, lehen da bizi hidrogenoak, zenbat hidrogeno ditugu? Bi, H2. Gero esmetala kasunetan da karbonoa, C. Eta gero, amaieran, oxigenoa, zenbat ditugu? Bi, gehi bat, 3. Vale, oso erraza da. Beste adibide bat. Sufre dioxidoa. Sufre dioxidoa plus ura, eta gero dana, gure oxidazioen egitura bezala, antolatu. Hidrogeno bi ditugulako, sufrea gure esmetala erdian, eta oxigeno bi gehi bat, 3. Vale, orduan oso erraza. Oxoazidoak sortzen dira oxido bati ura gehituz. Eta gero antolatzen dira 3 elementu kimiko hauek gure egitura orokorra bezala. Hidrogeno, esmetala, oxigenoa. Vale, eta 3. Eta oso garrantzitsua, oso gakoa den ideia. Molekula kimiko honetan, oxoazido bat, beti izan behar da neutroa. Horrek esan nahi du, bere karga elektrikoa 0 izan behar da. 0, neutroa. Neutroa. Eta horrek zer esan nahi du, adibide batekin jarriko dugu. Pues beitu, hartuko dugu H2SO4. Vale, beti.
Beitu, hemen beti jakin behar dugu oksigenoaren oksidazio zenbakia oksigenorako da -B. Vale? Eta karga moduan hartuko dugu, -B. Eta hidrogenoarena beti da +1. Vale, orduan, molekula honetan karga negatiboa -B lau aldiz, -8 daukagu. Eta +1 bi aldiz, porque bi hidrogeno atomo ditugulako, +B. Orduan, ze faltatzen zaigu? Batuketa hau 0 izateko eta beraz molekula osoa neutroa lortzeko. Gu jakin behar dugu, ze oksidazio zenbakia erabiltzen du molekula honetan sufrea. Vale? Sufrearen oksidazio zenbakiak izan daitezke 2, 4 edo 6. Eta guk hoietatik bat aukeratu beharko genuke batuketa hau 0 izateko. 2 erabiltzen baldin badugu, 2 + B -8 ez da 0. 4 2 + 4 -8 ez da 0. Baina 6 aukeratuz gero, bai, 2 + 6, 8, -8, 0. Orduan, kasu honetan, sufrea erabiltzen ari da 6 oksidazio zenbakia. Vale, beste adibidea jarriko dugu. Pues dana ondo eta argi egoteko. H, N, O, iru. Vale. Orduan, oksigenoa beti -B. Eta hidrogeno beti +1. Zer gertatzen da hemen? Karga +1. Hemen -B hiru aldiz, -6. Orduan, pentsatu behar dugu, nitrogenoak zenbat aukera ditu. Pues nitrogenoaren oksidazio zenbakiak, nitrogenoarenak dira 3 eta 5. Vale, ados. 3 eta 5. Vale, orduan nik aukeratu behar dut hoietatik bat, zertarako batuketa hau 0 izateko, molekula osoa 0 neutroa izateko. Vale, pues 3 aukeratuz gero, +1 +3 lau -6 ez da 0. Orduan, 5 izan behar da. 5 +1 6 -6 0. Bai, orduan, +5 erabiltzen ari da, kasu honetan eta molekula osoko karga 0 da, neutroa. Venga, eta azken adibide bat. Azken adibidea. Pues hartuko dugu HClO. Ados. HClO. Oso ondo. Vale. Beti bezala. Oksigenoa beti -B, hidrogeno beti +1. Orduan nik daukat hemen +1, eta hemen daukat nik -B. Eta faltatzen zaidana da kloroarena. Vale, zer gertatzen da kloroarekin? Pues kloroak oksidazio zenbakiak ditu 4 aukera. 1, 3, 5, 7. Vale, eta bietatik bat aukeratu beharko genuke batuketa hau emaitza moduan 0 izateko. Ados. Bueno, pues bat ez da, porque 1 +1 B -B 0. Orduan, +1 erabiltzen ari da molekula honetan, HClO molekula horretan, kloroaren oksidazio zenbakia +1 izango da. Vale, orduan, hasteko oso azidoekin, 3 ideia oso garrantzitsuak. Lehendabizikoa, egitura. Hidrogeno ez metal bat,
eta oksigeno. Bigarren ideia, zelan sortzen da? Hartu behar duzuzuk oksido bat eta gehitu ur molekula. Eta gero antolatu egitura moduan. Oxoazidoen egitura moduan. Eta hirugarrena, oxoazido molekula bat beti neutroa izango da. Horrek esan nahi du, bere karga elektrikoa 0 izan behar da. Orduan, beti jakin beharko genuke, oksigenoarena minus bi da. Hidrogenoarena plus bi. Eta atera behar dugu, burua erabiliz, zein da gure erdiko oksidazio zenbakia. Kasu honetan 6 izango da. Aukera guztien artean, sufrearen aukera guztien artean, oksidazio zenbakien artean 2, 4, 6, pues guk hartu beharko genuke, aukeratu beharko genuke oksidazio zenbaki egokiena. Zertarako kontu osoa, batuketa hau, karga elektrikoen batuketa 0 ateratzeko. Eta kasu honetan 6 izan da. Ados, orduan, egitura, zelan sortzen da, eta neutro izateko ze hartu beharko genuke kontuan. Bueno, urrengo bideo batean azalduko dugu zelan izendatzen dira oxoazidoak. Bale, guk hiru hauek izango dira ideia nagusiak, hasteko oinarrizko ideiak, eta orain hasiko gara formulazioarekin ez, izendapenarekin. Hau da, zelan izendatzen dira konposatu kimiko hauek. Mila esker!